denbora izatea espero dut. Aditz izenak, zea espero, zea ahaztu. Kaixo, zer moduz? Egingo dugu aurrera? Gaur, zure nahien eta itxaropenen berri emango duzu. Eta aginduren bat ere emango duzu. Aupa lagunok, larun bat honetan nire urtebetetzea izango da. Eta afari ederra prestatuko dizuet. Espero dut denok etortzea. Ez ahaztu, hitzordua agendan apuntatzea. Bideoan Ramon Mendizalearekin hizketan ari da. Inguruko mendi ibilaldiak komentatuko dituzte. Mendian ibiltzea gustatzen zait eta horregatik etorri naiz. Bikain, toki aparta dago mendian ibiltzeko. Hartu? Hemen dauzkazu inguruko mendi ibilaldirik onenak. Oso pletak dira denak. Zoragarri, eskerrik asko. Ibilaldi asko dago hemen. Denak egiteko denbora izatea espero dut. Botak jantzi eta banoa. Itxaron, itxaron. Zer nahi duzun adierazteko modu bat da, espero izan aditz lokuzioa erabiltzea. Forma horrek mendeko aditzari zea edo tea atzizkia gehitzea eskatzen du. Adibidez, zer espero duzu? Espero dut denok etortzea. Perpaus nagusiaren eta mendeko perpausaren ordena malgua da. Ordena trukatuta ere, esan nahia ez da aldatzen. Denbora izatea espero dut. Edo, espero dut denbora izatea. Ondo pasatzea espero dugu. Edo, espero dugu ondo pasatzea. Aditz gehiagok ere eskatzen dute tea edo zea atzizkia erabiltzea. Ahaztu da horietako bat. Adibidez, ahaztu egin zaio mendian eguzkitako krema ematea eta erre eginda. Ahaztu lasai-lasai ibiltzea. Jende asko dago tontorrean. Ezezko esaldiak orain. Ez du ahaztu ibilbidea aztertzea eta ez da galdu. Ez ahaztu ura eramatea. Bero dago eta. Bete utxuneak. Espero dut denok etortzea. Ondo pasatzea espero dugu. Ez ahaztu ura eramatea. Ahaztu egin zaio mendian eguzkitako krema ematea. Nahiak eta itxaropenak adierazteko. Aginduak ahaztu aditzarekin. Animo eta segi aurrera.